Konta iguzu, noiztik handao Malko taldea martxan? Onjala aurten ingu urte bat, justo hilabete barru, eta hasi ginen dana nire paranoia bat zalako, guran eben rock talde bat ikia, eta, eneiz bape ondo moldaketan gitarriaz eta bestelako instrumentuakin, eta erabakin eben jentia topa hori nebela. Así que eben lehenengo gauzia, izan zen kuadrillakoak sartu, urak beti prest dauz da nahiteko. Así que, hoxe, sartu neben, proposatu nosten kuadrillako bi mutiko iri, ze justo batek gitarria joten dau eta bestia baterixia da, eta gitarra jolia berez jarri zen bajista moguan, zeo zeitzen. Oida, talde harra, kuadrillak azen, musikeron kuadrillak azu, eta? Total, eta bestiak animaitzen nahikoa landako. Bai, ez da? Ondo. Eta gero, beste bi taldeki detopau geben, eta urak be lagunketan sartu zian, eta listo, hasi ginen dana preparetan. Nik kontua galduet, zema zeate zehazki taldian? Bost. Bost. Ordu zehazua abeslari bezala, gitarra dakazu, bi gitarra. Gitarra, bateria eta bajua. Aeronik abestu eta listo. Baina zuzea, abesten duna, baina ere bai sortzen duna, ez da? Bai, nik kantuak neukan ninja pandemia garaixan hola, eta berandu baita. Eta hori kantuak nik bakarri defenditeko mokuak ezian. Orduan pentsaunen... Seguro, ez sinisten hori. Bueno. Laguntza nahi zen du, mimitua nahi zen ditu, ez da? Eta, hoxe. Eta gehitu zian, eta kantuak rockeriz hauen geben, o saiatu. Orduan, etzan, guen rocka da, eta abesti horiek zian letrak melodia bakarrikan, eta etzekain guendikan musika sartuta edo? Ez, hori da, bakarrik zian akorde simpliak, nik erabilitxakoa kantua iteko, baina beste ezer. Vale, orduan, diska noiz plazatzen, guain urte bete esan dezu, ez da? Ez, ondian urte bete, hasi ginen bakarrik kantuak iten eta lekutan joten, ez ebe barik. Eta gero, diska aurten etorri da. Bai, abenduan, grabogen aritzarregin estudixuan, eta hori eta oin kaleratu da. Ikain, zenba kantu topatuko ditugu diskan barruan? Disko fizikoan barruan, hau importantia, disko fizikoan barruan dauz 10. Eta zeba fizikoa o ez fizikoa? Eskertu inbida fizikoa erosten dagoen jairi, ze oso samurra Spotifyen jartia, baina Spotify artistan dako dirurik ez dugu muten, eta guri lana bakarrik hori da, bai. Eta hoxe eta desidu geben, bakarrik fiziko, eta aurrera desiduko zein kantuakin. Ja hori, momentuz, hola. Ondo. Eta eze abesti mota eta zenbat abesti topatuko ditugu disko fizikoan? Fizikoan hori, 10 eta dia rock estilokoak o zehoz ezatiar, bai? Ze estilo mota asko dauz, baina, oinarritu gara guk entzuten duen musikan, gisa dauzela kantu batzuk maz potente, ze daku taldian bi metalero. Eta zein dizkizue, potente gila jarri, o horri bildizea burrukan, o utxin zeare bai hor? Zian berez más romantikones, baina eurak, pues no. Eta guen kaineruak dira hor duen. Bai, hola.